Kaixo. Oso ondo. Otegi, Mondragón, Arnaldo. 222. 222, oso ondo. Batu zinke. Hola, Mercedes. Arnaldo hemen. Vale. Bueno, Oso ondo. Gaur guretzat egun oso garrantzitsua da. Konfiantza guztiarekin, lasaitasun guztiarekin, goaz bozkatzera. Jendeak aldaketa nahi du, Euskal Herrian eta 3 probintzia hauetan, eta gaur aukera du aldaketa hori bultzatzeko. Azken garaietan badago tendentzia bat oso nabarmena, eta gaur ere konfirmatuko dena, eta da ezker soberanista gonuzko joera bat duela, estrukturalki goragoa zela, eta gaur berriz ere konfirmatuko da hori. Gaur Euskal Herria Bildu izango da gehien igotzen den mugimendu politikoa, eta jendeari esaten diogu gauza guztien gainetik irrifar batekin, lasaitasunarekin, krispaziorik gabe, beldurri gabe, bozkatzeko abertzalea dena abertzale bozkatzeko konplejo hori gabe, eta ezkerrekoa dena ezkerra bozkatzeko konplejo hori gabe. Eta hori da esateko daukaguna, gero eguna profitatu eta sekulako eguraldia dago, beraz gaur egun borobila izan daiteke.